polena. Ezin berbarik egin abil. Zer? Bai, gaur balkoie garbitzen egon, hori balkoie. Iritsi da. Bai. Primavera. Bai, garbitzen egon eta ja sudurretatik sartu da. Hori ere, uste den akaroen ligako azinela soilik? Bai. Akaroak eta polena. Bai, dana. Polen maitasuna... Be bai. Alergietan, ez da? Bai. Baita ere. Alergi barik. Datozue gure lehiakideak! Polen maitasuna. Manitxe Daner, Joane Daner, Alba eta Alba! Epa! Ondo? Polen maitasuna manetxetanek. Polen maitasuna momentuz? Ez, momentuz ez. Momentuz ez, Claro, momentuz. ze jokua emango dugun, ez dakite publikoak gaur badakien, bikote dira. Baina hemendi bezala, usten, ze bolita. Baina, itxia. Bai. Bueno, itxia baino, itxia. Ze itxia ematen du, oso tradizionala ere. Bikote bat. Hori da, momentuz eta... Momentuz bai. Bueno, Manez, esan dugu arte derrak ikasita, ilustratzaile, baina ilustratzaile zientifiko. Kontuz. Zer dori? Baita. Zer dori? Ilustrazio barruan dagoen nitxo bat bezala. Adar bat edo. Adar bat, eta hori, zientzia azaltzeko. Askotan luzea hauza izan daiteke. Zederra, Ikustezina. Zuen ez da izango arte ederren fakultatea imaginatuta burura datorkigun irudia, ez da igual. Ez. Hori da, Masterrikoa ez hori da, bai. Han jende seriosiagoa ere bada, tartean. Baita, izan daiteke bai, zientifikoagoa. Divulgazioa. Esan dugu, gero historiako jokuek edo zer zian, karta batzuk edo egiten be bai. Oantxortan Bergarako laboratori museoekin. Ondo? Karta barajan egiten historiari buruz. Eta hori. Bueno, badakigu, Manez, Miluzeko maiokue bueltatzekotan nori deitxu. Hau guztia diseinatzen eta marrazkiak egiten. Zego, no legoke? Hortan gabiltza. Dago kionari. Dago kionari. Ane, zer moduz doktoretza? Oso ondo, oso gustora. Bai, Bai. Enuk esango horrela askotan entzuten denik doktoretza, oso gustora. Baina pasioa duzuna aderik, bai, asko. Eske pixka frikia naiz orduan. Interesgarria, bada, eskuartean daukazuna. Eta eskuartean daukazuna da, errepikatu mesedez... Biomasatik plastikoak sortzea. Hola pixka atela. Vale. Horrela esan da gainera, nik ulertzeko moduan esan duzu ezkertu dizut. Zenbat luzatu aldau? Ze, doktoretza, 4 urte gehienez. Baina, bueno, ni nago 2., 3. urtean, eta oso gustora. Bale, eta momentuz ikasten eta etekinera. Gero nahi, horrela, unibertsitatean irakasle, edo biomasan zuzenean, edo... Ez dakit, bueno, doktoretza nagoen bitartean klaseak ematen ditut. Bale. Orduan asko gustatzen zait, baita. Zer ondo? Baina mundua garbitu, ezta? Horrenbeste plastiko, nondik hasi. Mundua garbitu, behar du zonelako... Plastikoa soilik balitz. Ja, baina behar du zonelako burmuin argizek. Bueno, Manezan egauza intentzio, Miluzen. Ondo pasatzea. Eta diru pixka gira baztea. Eta finaltxu bat, ia bidaia bat edo egiten dugun. Ederto, ongetorri zuek. Eskerrik asko. Jon eta Aner, Gabon. Gabon. Zer moduzikote? Ondo. Hemen txegara, 2. ez? Hobeto. Bai, ez da? Hobeto. Leku hartzen hasita. Oraindik final bat jokatzea zerren, ez dakigu, baina... Gaur jakingo. Bai? Zuzenean, Joane? Bai. Ez gaur aleginduko gara, edo ikusiko dugu, edo ez gaur jakingo dugu zer den hori. Zakoa irabazea ere, Aner? A ber, suertea bada bai, ni gaitik bai. Bueno, begira, Aner pixka tapalagoa denetik behar da, Oso ondo, Joane, zure jarrera ere gustatu zait. Gogoraraziko dugu, jarduera fisikoa ikasten. Bai. Gero hor, Joane, doktore horik egitea badago edo? A doktoregoa. Ez dakit, briletaren historia edo... Horrela, 4 urte brileta ikertzen edo... Zuk egingo zenuke alakorik? Ez du pentsetan. Ez. Ze egingo zenuke ikasketa bukauta gero? Soinketako irakasle, esaterako? Hori eukingot komodin modulez. Bai, B plana da hori. A plana da? Osasunan edo errendimenduen inguruen zer. Bale. Piskat fisio mundutik edo gertuxiago... Bai, zinala. Izan daiteke. Aner, zuze asmo? Horrela bizitzan oroar? Ja, ez dakit, ondia ikasketakaz, ikasketak amaiterakoan ja beharritela. Zurea zen ingenieriza elektronikoa? Bai. Gero ja beharren, ez dakit nora, ondia. Bale, lan pixka bat egitea. Hori da. Eta lana faltaren bitartean hemen txemi luze, noski? Bai. Diru pixka lortzeko aukera, bidaiatzeko beste. Lanera be bai, baita ere. Lanera be bai, Miluzen lan bakarrik egiten da. Debalde ez da ez erroparitzen, Gu ere aritzen ara lanean hemen jota zu. Jendeak ez du serio hartu hori, dena dela. Bidaiatxo bat aipatu izan duzu Aner? Bai. Nora? Japonia zen zenuten? aukera. A ber, segun zango diru erategun etxera. Hori da, urpila bestagon. Horre ere B planak izan, ba ez bada? Bai. Eta animo bikote, sorte hon. Eskerrik asko.
Ze moduz, alba eta alba? Ondo. Nondik zatozien, leku ederretik? Askoietik. Ondo, alba gauza asko egiten, surf eskola baten irakasle zabiltz? Bai. Deban. Deban hori, ja pare bat urten iku eta ondo, gusto. Askoitian badago, surferako... Bueno, Kosta gertuta. kostaldea junber, baina bueno, zehazo da. No? Eta zer ikasten? Bat kafit da magisteritza, lehen ezkontza. Eta ze moduz du, Ondo, gusto. Ondo, momentuz gustora. Ondo. Ederto, alba ze ikasten zu? Nik kazetaritza ikusentu. Eta? Lehioan? Bai, lehioan. Biak batera, ni bakarra egin duen da. Bai, momentuz guztana. Ondo? Zemagarren mailan? 3. 3. mailan. Eta biak aterako dituzu aldi berean, Bai, hombre, idei hori da. Talentua. Musikari be bai. Bai, geruta gutxixo baina bai. Baina, bueno, Zertan edo? jarritako gitarra eta klarinete jotzailea. Oiek ere biak aldi berean jotze dituzu, ez? Bueno, Tartek. tartek. Horna bat, gero estea. Bueno, behar duelako horrepe bai, Horrelako dedikazio bat. Noski ba. Bueno, nok ekarri hau nor, miluzera? Meak ni. Alba. Zetaku. Ekarri du, zondo? Eta ze intentziarekin gatoz? Hori ondo pasau, diru irabazte badeu ondo batxe. Miluzeko latua surfea zera. Ondo. Kuadrileko lagunek, zuek? Bai, betik. Kuadrilan zemat? 16. Dana begire. Denak alba? Ez da kalma, esuki bakarrik. Ona litzateke, 16 alba gara. Kaixo, alba gara. Beldurra, Ez bi bakarrik zara. Nahiko. Ongi etorri, neskak, Eskerrik asko. sorteor. Hori da. Ondo pasa? Merci. Ondo, zakua ere ari da bizkanaka. Ia. Gaur, miluzen jokoan, 4.700 euros. Japonia. Japonia kontuz, Japoniara iristen gara. Vale. Oso ondo. Eta publikoa ere ona. Leku askotatik, denak elkartze ditu. Goierri eskolak, ongi etorri. Haupa. Esker. Ondo. Jatorrak ere, ez? Bai. Saio hasi aurretik egin dut horrela zera bat. Antxoni biltzen da gero ablania, zuen jatortasun tasa neurtzen. Honek, oso altu? Esango nizuke 0-tik 10 eskalan... 8 bat! Bueno, ondo, ezagutu bari. Horrek, saioan zehar, egin dezake gora edo bera. Beraz, jatortasuna mantendu mesedez. Bueno, ongi etorri, ondo pasa. Bai, ongi etorri, az gaitezen lanean. Alba eta alba, zuek aukeratu, lehenbiziko erronda hontan, zer ekingo diozue? Ikusi. Ikusi zuentzat. Manes eta Aneri berriz? Potokomeak. Ados. Eta Joan eta Aner, Trigoren berbekin. Zora garri, txirritatxo, ambizioa garrantzitsua da. Bai. Tamainan hori ere, noski, jendea itxutu ere egiten baita batzutan. Bueno, zeure buruentzat bada inorik Bai, altein hori beti. Manes, Anezuek ambizioa eta? Zer. Txirritatxok, ambizio berri bat omen du. Ah? Eta horri jarritako bertsoa. Ah, bale. Hemen txehitzak. Eta oinak. Eta gozen. Ambizio berri bat sortu. Zait. Landu nahi dut ta. Sormena. Pintura ikastaro. Berrian. Eman berri dut. Izena. Akuarela eta pintzel. Festan. Erori etzait ba. Sormena. Pinturan dantzan edota. Festan. Beti ni naiz. Traketxena. Bueno. Foto txiki bat. Foto txiki bat. Jabetu da, Bai. Badaki, Eta ganera, foto txalukata, foto, ritmora. Jatorra dira, hortan ere. Manesan ikusi ingo dugu, akatz bi bakarrik, oso ondo, 6, 60 puntu. Oso ondo. Joan Aner, Triboren berbak eta liburu batetik datoz gaurko berbak. L eta hitz liburutik ateratako berbak dira. Angel Irigarairen liburua. Gogoratzen zu Donostin ikusi gendune. Eta esan zigun miluze zal eta... Bai. Eta, bueno, egin zigun ilusio handia. Besarka da noski. Joane, zeu gazazita, denpora. Oitura? Ahalgea. Aner, oitura? Abantzu. Oitura? Aienatu. Oitura? Usaia. Aurrera? Desmartxa. Oitura? Usaia. Aurrera? Ahalgea. Oitura? Usaia. Aurrera? Aienatu. Oitura? Usaia. Aurrera? Mendratu. Oitura? Usaia. Aurrera? Abantzu.
Ohitura, Usaia. aurrera. Abantzu. Esanik. Ohitura, Usaia. aurrera. Salu. Ohitura, Usaia. aurrera. Aintzina. Ia, kasik. Algea, joder. Ohitura, Usaia. aurrera. Aitzina. Ia, kasik. Desmartza. Denbora gehiagi pasa dugu amaieran, eta punturik bat ere ez. Erantzun egin beharra dagota. Lastima. Alba. Ernezuek, Kiroltzaleak. Bueno, ikasten ari gara behintzat, ez da? Intenton. Ba, Erne, ikusi makusin. Mentxe, kirol talde mordo dagota. Reala, Atletik, Urtai bai, Abiron, Baione, Osasuna, Alabez, Bera, eta Baskonia. Denbora Alba. Abiron, Baione, 4, Baskonia, 8, Atletik, 2, Bera, 7, Alabez, 5, Urtai bai, Bat. Reala, Bat. Osasuna, 3, Abiron, Baione, 6. Baskonia, 8, Atletik, 2, Bera, 5, Alabez, beste Alba, Lau. Urtai bai, 7, Reala, Bat. Osasuna, Bost. animo, Abiron, Baione, Lau. Baskonia, Zortzi. Atletik, Bi. Bera, 6. Alabez. Sei, Lastima! Ba, ondo bideratuta, baina puntuarik geratuko gara. Pena bikote, bueno, lasai, Ez baita nola azten den, baizik eta ez dakiz zer, nola da hori? Bidea be bai, Bidea, gozatu bidea. Bidea. Beste bidean topatuko ditugulako imintzio batzuk. Manes eta Ane, ondo ez da? Bai, ondo. Noski ba. Hartu lekua mesedez, Jon eta Aner, ez taldean. Lehenbiziko erronda. Ia ba, demora. Dan, lo gelditu. Ez? Osoia. Bai, Oso ondo. Ondo. Etxean, mendie. Mhm. Mendire joan, eta zapatillak, lokarriak. Zer dira? Botak. Bai. Bai? Meniko botak, bai. Zestapunta. Bai, eta ze... Zestapunta bikotea. Bikotea. Eta? Puntistak. Zertan... Zestapunta... Bai, horixe, oso ondo! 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 Ondo, Zerto! Egia da, pizka bat tikimiki jarrita. Ia, zer? Hau, gehiago da pizka bat erremontea, horrela aurrera. Ja, osa. Ez da puntan gehiago bildu, baina... Zelan? Puntista izan naizelako, eta bar, Bai, ez Horrela, zelan. hartu eskudiarekin, Vale. 1, 2, 60 puntu! Zaz! Banatu egin dut. Ondo? Nahiz da? Arpegi hori jarri gondik? Nire buruan dotorea bazen, baina, bueno, dena dela. Beti berdin, Jone, Aner. Alba, ez taldean. Bai. Beste kirole eman nahi dugu. Bia, temora. Konduzio. Konduzitzen. Bai, Karreteran, bozinie, ataskua, Atazkoa. bai, autoilara, ondo. jan, Eran. Bai, baskase, Zopie. otordue, Apaner. gozaxe, Bai, bueno, zer da? Ez ni eran. kafie, Kolakau. Ez? bixe kafesnie, Bai. olentzero, Bai, Ta umie. Erregalu banatzen. Eta? Olentzero. Iketza ematen. bai horixe. Ondo! Zerto! Beitu galtzen du hau gure herri zen. Ikatzarena? Ez, kafez nie. Barkatu. Kafeko letxi esnigaz. Kafeko letxi ez nigaz. Kafeko letxi da kafie. Orduan da, kafeko letxi esnigaz da kafez Oso nie. na, Bermiono, eta galtzen ari da. Ba, da bila galdu hori, ez? Orduan da, beste guenin be, tabernan ginen. Hablan, da, antratxu batek. Da, zer da, kafeko letxe txu esnigaz. Kafeko letxi ez nigaz, Kafeko letxe txu esnigaz. Oso euskaldun ontzera baita ere, gazteleraz egin bar denean, eta 2 kafe con leches. 2 kafe con leches. Ba, Ondo. danak asmatuta zuek bikain, Oso ondo, danatan, oso ondo. 60 puntu hau batzuek. Eta Madrilgo lagunak
Ez kafez con leche, meze. Eskalduna gara, utzi. Gure araua ditugu. Alba eta alba, hartu lekua, manesetan bestaldean. Itxura txarrik ez du honek, Iazte kontzeptu bat zen, animo. Demora. Koiarea. Elementu bat oso garrantzitsua. Alba? Zazpi. Hor. Ah, San Ferminak. Bai, hori gaua. Ah, vale. Kaja bat, ordenagailuan. Bai. Portatilla. Bai. Portatilla. Zondo. Vale. Bai. Bikotea dira. Bikotea, ez kontza bat, lagunak. asiamesak. Bai, oso ondo, egin daula. Inauteritarako eta ez da txarra hori, Ondo. Baina pixkatarria, azeran horrela egin, pega egin eta bikote, bueno, bikoteak ere behar du espazio pixka, noski tartean, ez ez? Lerto, imintzera bikaineko ez dugu 60 puntu. Oso no. Baina bikain, jarraitzen dugun hieroglifikoetatoz, eta pare bat hieroglifikoa, esan ez zeuek erantzuten hasita. Ondo, ezta? Puntuak errantzatzeko prest. Lehenengo hieroglifikoa. Denpora. Musika alaia da. Folka. Bai! Ona! Zintzinatiko folkan rola, foka ikusten dugu, eta banatuta daukagu foka L tartien folka. Ondo. Eskorri. Ondo? Boa. Ondo. Zondo. Ona. Ona. Manesane, bigarren hieroglifikoa denpora. Iesi atera dira. Orkatzak. Bikain! Orkaga, atzak, orkatzak, hau pasuek. Azkarre. Ja, bai. Puntu gehiago emate ditugu, hori saritzeko? Bai, ez. Ez, bueno, ba... Egun puntu, alere, egun puntu, ona dira, Bueno, eroglio lasai, bai. Aipamen berezia. Zondo. Eroglio lasai, diozu? Eroglio lasai. Bai, zailagoak ere ikusi ditugu? Bai, Bueno, folka, baina, ondo. aipamen berezia egin dugu ja, hori... Eurek onak, Oso ondo. ez dukentzen, baina sufritu Eroglifikoak barik. ere bai, ez da Sufritu hori da. barik, ondo. Joan Aner, sufritu barik, iasmatzen Aldela. ditugun. Lehenengo ezuek, denpora. Txikitan ikasi nuen, bai, Trompeta. bai. Elefantaren zer nahi dugu, zer markatu dugu trompa hori, A eta ordezkatu, trompeta. Ederto. Txikitan, musika tresnarik, Gitarra, purbet. bai? Aner? Nik bai, apurbet, asko ez, Gitarra? Bai. Bueno. Lamirre. Hori, Ja. La bakarre eta... Horrein bat ere ez? Baina bape. Lastima. Orain hieroglifiku, Gaua. Claro. Jojo. Bigarrena, denpora. Lotzen gintuen aria, Ete da. ia, osatu. Ete dan. Alderantziz. Da ete. Ia, Eten da. vale. Ete zalurkarra bertan dago Durangoko azoko hori, eten da. Dea, oso ondo, eten da, bale? Ez da dela aria eten. Hori ba, Horka horbizu, zondo. En puntu. ondo. Bikain. Oso zalien, nada. Izan ez da. Tatueteko. Ondo. Izango dira asko, tatuatuta. Begiren hau, abizen politzetako zuie. Alba Urtzelai, Alba Zabala. Txalo, bai. Bizena, Bai, politze, Abizen politze. Dinot, tarteka nahi bazu urzeta hori da. Urtzelai Zabala. Bai. Kuadrilan ala zarete? Edo urtze eta zaba, edo ez? Alba Zabala eta Alba. Begira, Ez zuzara Alba. Ni naiz Alba. Eta zuzara Alba Zabala. Bai. Eta hori nola dara mazu, Alba Zabala? Zergatik nahi ni titularra. Dio. Urtzela ere hor dago, Ondo. Neskak hieroglifiko pare bat? Venga, sorte hon, lehenengoa denpora. Eduki ontzira bota dut. Auto. Mister. Nor da? Mister B. Bale, zelan eitzen do berba. Autoari nola deitzen dio? Kar. Bai? Ka. Eduki ontzira bota dut kar? Toia. Inglesez hitz egiten du Mr. Binek, kotxari kar, autoari kar deitzen dio, Troia daukagu behien, erreken dute toia. Troia be agertu izan da, askotan hieroglifikoetan, kartoia. Troiako zalditze, pena. Bueno, hau beratuteko da. Bai. Berotze ariketa, hau Anima. asmatzeko. Bigarrena denpora. Belaunetan egin nuen. Nor da? La. La?
La, bada erantzuna esati. Izen bat behar dugu, politikari horrena. Belaunetan egin nuen. La, bada erantzuna esati. Donostiko alkate 1000 urtetan odon elortza, odon la da, enekenduta odola. Odola eroglifikoetan punturik bat ere ez. Lastima. Bueno, lasai. Boierri eskolakoek adar jotzaile itxura ona daukateta datorrela. Alegia, Miruzeko eskuaren deiadarra. Iepa! Ai! Aurrera. Oso ondo! Ona! Txalo erogat! Ona! Hori behar dugu. Manes eta Ane alako intentzioa behar dugu guk ere. Komo dina lortzeko, bai, ezta? Bai. Ja, ba. Lehenbiziko eskua. Amonak beti esaten zuen... Zein euskal hiriburutan topatuko duzu argazkiko eraikina? Bilbon. Oso ondo. Ederra, eraikina, eh? Bai. Bokala? Ah. Ondo. Entzun? Nola du izena? Entzun berri dugun Angelic Upstarts taldearen kantuak. Eman. Solidarity, empathy, justice, sensitivity. Justice. Zein dute, nire ingelesari barre, susmoa, bai? Erregotea? Empathy. Empathy. Sensitive. Iti. Hau. Solidarity zen. Bueno, abokalik ez, Bueno. daurrengo ronda. Hauetako zein da Dioniso Ardoaren Jainko Greziarraren erromatar izena? Vinicius, Bako, Bidonduz, Bidez. Bako. Ego pelitxari tortolu, eh? Tortolue! Ardo, Bako, poteo, Bako txartela, bueno. Hori ba. Bokala? Oh. Aurrera, ingo dugu ez da? Bai. Entzun bau. Saiakura bota zera, usteltzen hasia dagoka, aizte peroriko da. Ondo? Nola du izena? Luis Liaken La Estaka kantuaren bertsioak. Mutil gaztea, atxo zaharra, agure zaharra, neska gaztea. Bale, esan. Mutil gaztea? Agure zaharra. Agure zahar batek, bai. Bokala? Amonak beti esaten zuen, laugarren errondan ari gara, askatu nahi edo probatu zikira? Bikote? Ez. Ba, manexane? Azken erronda, fikziozko zein pertsonaiaz doa mozorraturik, argazkikoa? Predator, Bai. Terminator, Batman, Alien. Alien. Bai, eh? Oh, landua, mozorroa. Bai. Bai. Bokala? Ez da gure estilo hori. Amonak beti esaten zuen, Basu papelien sartzen zara. Hori bai, papelien sartu bai. Aliena izan da. ba, egingo benu, ez zerbait, Ze bikote, askatu nahi? Bai. Bai. Ia ba? Udaberriko eguzkiak berotzen ditu ezurrak. Amonak, etxe atarian jarrita, gozo. Bai. Komodina? Bai! Bai, horixe! Ondo! Ondo! Joane, aner, babeste komodin bataku? A ver. Zeuentzat gordeta, eskuratu, Bigarren eskuak dio. Hori helduen eserlekua da, altxa. Ze gazti mota da argazkikoa? Mokorrotxa, okila, mokila, txintxorrotxoia. Okila. Bokala? Ah. Entzun adi orain, adimentsu dator, bertxio batekin.
Belletse bat sortzea Beste etxe guztiak hor daudela Aspaldi beti dani Bai. Ba, noren bertsioa sortu digu adimentxuk. Idoia Zurmendi, Olatz Salvador, Izaro Sune. Idoia Zurmendi. Etxe bat sortzea. Bai. Ode, ona, Pokala? Joan Aner, aurrera. Hauetako ze eraikin ireki zuten 2001an 10 urteko lanen ostean. Eiffel dorrea, Brooklyn zubia, Pisako dorrea, Erromako koliseoa. Pisako dorrea. Ondo. Pokala? I. Bueno. Bueno, bai. Esan? I, bai. Aurrera, entzun. Hori da. Ondo. Ba, taldaren izena beharko genuke? Talking mouths, talking noses, talking ears, talking heads. Talking mouths. Berro batea? Talking Heads. Osondo. Talking noses alergiarekin bizka bat. Neu. Yes. Neu. Bai. Bokala? Saiatu? Bazkatzen? Bazken erronda. Joanen erreutxi. Nola dute izena Makusin aurki ditzakegun marrazki bizidun hauek? Txakur Akademia, Txakur Patrulla, Txakur Poliziak, Txakur Ertzaintza. Txakur Patrulla. Bai. Bokala? Eta? Hori helduen eserlekua da, altza? Autobusean gehiago mareatzen da atzean. Bai, Ondo! Tomadina, egite. Atzeko hilaran bihurriak, ez? Eta Marie. Bai. Aurri nobeto. Bai. Alba, ea autobus aurrekaldean jartzen garen. Aldela, komoina lortuta. Hemen hirugarren eskua. Hobe duzu ez ukitu. Hauetako nor bilakatu digu adimentxuk Elvis Presley, Juan Carlos Pérez, Edorta Jiménez, Arkaitz Cano, edo Bernardo Atxaga. Bernardo Atxaga. Guau. Bai. Arkaitz Cano. Edorta Jiménez. Hauamba, buluba, balamba, ondo, Ondo. Bokala? Alba eta Alba, animo, entzun. Taldeak, the B-52s, B-54s, B-56, eta B-58s. Berrotamasi. Hori, dena gulertzeko hemen. 58. Eitz. 52. Baizta. Berrotamabi. Oso ondo. Bai. Bokala? Albatarrak, ozen. Nola du izena, irudiko hegal laburraren arrantza teknika tradizionalak. Arrastekoa, baxurakoa, alturakoa edo almadraba. Arrastekoa. Esan. Esan. Alturakoa. Basurakoa. Almadraba. Jupa. Bokalik ez? Eta segi ba, lanean? Ze hitz kendu diogu Joseba Tapiaren kantu honi? Beste olatu batzuk, beste arroka batzuk kolpatzen dituzten ertzera. Anda urrutian, anda urrutian. Oso ona,
Bera ura, irla zara. Irla. Irla handa. Irla anda urrutian. Irla handa urrutian. Ba, ze hona basti hau. Bokala? I. Bueno, I. Hobe duzu, ez ukitu. Probatu nahi, bikote? Edo azken errondara salto? Kirikin, zer. Nahiko lan? Ba, erabaki zeuk. Aurrera, ba? Bale? Aurkezle izara egin zeo zer. Zeretxetakoa da argaziko lurrin flasko. Gaultier. Hau, bai, Oda Paul Gaultier? Eta Usain Bozue. Bai. Bokala? U. Eta nik, aurkezle naizen aldetik esango dizuet. Neskak? Azken aukera. Hobe duzu ez ukitu esan da? Zer? Ez dutu ala, mina da, kirikin... Zer? Kirikinoaren Eragina. eragina. Ez dugu horrela oso komentzituta esan? Ez. Eta ondo? Kirikinue, Ondo. Komo dina, eskak? Komo dina? Ederto? Babakoitzak bere eskuratuta markagailuak 370 eta komodina manezane, Joan Aner 380 eta komodina, 200 eta komodina, hainbat alba. Zein da zuzena, ze berdinduta markagailuak. Eutxi, zuek ez geratu errondetik kanpo, manezane, ia guraldi ona. Aurkitzen dugun, lehenengo erronda honetan, zeuk erantzuten hasita, fenomeno meteorologikoak dira. Superzelula, traganarrua, sirokoa, arrain euria, tanta hotza, Christoph Waltz uina, tximista eolikoa, muntzoia, sumendi ekaitza, aloa, sugar. Bai, tanta hotza. Euri jasa bortitzak eragite dituena. Joan Aner, Sirokoa. Haize errea, hautsaz betea, bai. Alba, Tximista eolikoa. Hau, asmatu egin dugu ba. Manexane, Montzoia. Oso ondo. Joan Aner, Christoph Waltz uina. Eta hau berriz aktore ezagun baten izena da. Manexane, bakarrik. Ez bat gehiago, berdalakos. Zer esan bat, ez dakit. Aloa. Bale, ondo. Aloa. Efektu optiko bada, bai. Planto egiteko aukera, edo azken ereino joan beharko ginateke. Zena ezu. Planto. Ez dakit deskarta egiteko moduan zaudeten. Baina. Planto. Planto. Ba, zuentzat, 100 puntuak. Sugar, pertsonaia mitologikoa, zegoen letik kanpoa. Joan Aner, zeuek erantzuten hasi. Bigarren errondan, 500 metrotik beherako euskal mendiak dira. Belkoain, Kartxela, Kobeta, Urgull, Kukuarri, Aizkorri, Artzanda, Kalbario mendi, Erlo, Auskue, Abarretea. Artxanda. Erronda 51 metro ditu. Alba, Urgul. 123 besterik, ez? Manexane, Kobeta. Haze jaialdia bertan, bai, oso ondo. Joan Aner, Kukuarri. 377 metrorekin. Orion, oi? Auskue. 423 metro, hortxe mugan. Manexane, Bai, Kalbario mendi. Urruñan, ondo. Joan Aner, Abarratea. Baurrezko Nafarroa aukera. berean, bai? Komodina. Bai, ez da? Ondo, Belkoain mendiari esker, 150 puntu. Asko dira. hirugarren errondan, alba zeu ikasi, eta Euskadi Irratiko saioak dira. Faktoria, Marauna, Kulturleioak, Amikaz kolektiboak, Kantu kontari, Kultura.eus, bai pasa, hobeto kalte, gu arratsean 3 erregen maila. Faktoria. Albiste eta informazio tartean, oski. Amarauna. Azte burutan, bestekoa.
Bai pasa. Olaia, Urtiagak gidatua. Arratxaldien, egoten zara? Bai, Laurarekin, bai. Alba? Hobeto kalte. Maialen Oterminekin. Manesane? Kultur lehioa. Manu Super etxe sortuk gidatua. Oso ondo itzen hau. Ba. Joan Aner? Hiru erroen, Maia. Erreala galdu, benetik egira bazti, eba iribar. Ni superfana, nahi? Zetsu. Alba? Kantu kontari. Josein Etxeberria gidatua Guaze noski. ona. Azkena? Komodina. Komodina. Da, izta. Super Arantxa Iturbetan ekan ez peñagarik, no? Arratxean. Alba! Eunarren argundu. Eta markagailuak, 560 punturekin Manesetan, Joan Aner, 380 Alba eta Alba. Alba, saiatu gara ba, gailurrera iristen, geratu gara 30 metrora, Hortxe. Hortxe larri. Zer moduz? Ondo. Ondo pasa duzu ezikera, izan da bide laburra, baina... Ondo. Eta aipatu duzu, kuadrilla jendetsua dela gainera zuena. Bai. Badago izen bereko beste bikoterik? Bai, June. June eta June? June eta June etorri? Alba eta Alba zeuden lekuan, errelebo hartu eta June eta June. Eskerrik asko bikote, mila esker, gura izateagatik. Bueno ba, askoitiarrak etxera bidali dituzue. Ez, bueno, joan egin behar, pikoteren batek eta hi tokatu. Manexane, ondo eroso, ez da? Bai. Bai. Gustora. Larriago ziren. Jon eta Aner, Bai. Bueno, hori ere bada miluzeren parte noski, hemen aurrera egin nahi duenak. Alakoak pasa behar izate ditu, baita sokatiran ere, Prest, bitaldeak? Bai. Bale, publikoa ere ondo, Ondo. Esango nuke 8,2tik ja gorantz egiten ere ari dela. Bai. Hau ja berez badakizkite, gure arauak eta. Ja? Jarraian datorrena da, soka! Soka! Oso ondo, hartu lekua, Jon eta Aner zuek erantzuten lehenak. Joaz sokatirara. Demora, 6 hilabetetan da urteko lehenengo ekinozioa. Otsaia. Martxoan, ze kirol disiplinatan da ezaguna Aimar Irigoien. Biziklisma. Harri jasotzean, zein da Galeseko egungo printzea? Jauna. Ez da William. Zer dira kalapita eta iskanbila hitzak haien artean? Antonimoak. Sinonimoak dira. Zema da, 18, bider bi. 36. Ozen. Zein da Turkmenistango hiriburua? Paso. Asgabat, ze musikatresna jotzen du Slash musikariak. Gitarra. Oso ondo. Zein animaliaren izen zientifikoa da Loxodonta africana? Elefantea. Bikain. Eta ze koloretako dira? Dragoi bola telesaileko bolak? Naranjak. Boi. Zein da emakumezkoen Eibar futbol taldeko entrenatzailea? Garitano. Jerai Martin, ze kiroletako postua da uztartze erdilaria? Rugby. Errugbia, no. Zein da aur besoetakoa liburuaren idazlea? Kirmen Uribe. Jon Mirande, gorputzeko zein ataletan dago umeroa? Besoan. Besoan. Ze liburu sagatan agertzen da Azkaban kartzela? El señor de... Harry Potter. Harry Potter, ondo. Zein da Europako felidorik handiena? Lehoia. Katamotza. Zein da Euskal mitologiako heriotzaren jeinua? Erio. Ondo. Bai. Nork idatzi zuen? Jolene, abestia? Paso. Dolly Partonek. Jarraitu atxotitza. Zenbat buru? Hainbat? Hanka. Hainbat aburu? Ze koloretakoa da 200 euroko diru papera? Berdea. Ez, horia da. Ze herritan dago Ama izeneko jatetxea? Tolosan! Tolosan! Joan eta Aner, bilete gitxi ikusita. Zeolangoak ez dugu ikusten da. Ez dira, Horrik ikusi barik. ez dakit kendu ere ez dituzen egin Ez hau, dakit, 200 ez dakit. gutxi. Urrenguen finala egiten dutenien, Dirua, orduan jakingo bai, dabie. 200 eurokotan. Lankideo badakizu egia. Gaur ezin, bai, Joan Aner, ja leku hartu dune, miluze oso nazariela erakusten. Gauero, hau pasuek. Bai, bikote. Laugarren ez gurean, eta finalean dira berriz ere, Manex. Eta Anex, esan nahi dut, bikoteetan. Ondo, bikote?
Ondo. Bai, ez da? Bai. Ari gara, ja 650 euro irabazi zenituzten aurrekoan. Osando? Keixiago, nahi? Aukera? Bai. Ba, daukagu, Eguneko zema gehiago, bueno, ditu beharko nioke gestoreari orain, baina... Erne, gaur, zakuan... Iupa! 4.000 euro! Ondo, Hori gara dizu egiten. Diru kontu Komeni. Zu, urte gara matzadenik, ETV-en, 40 bat edo izango dira. Alako publikorik sekula ez, Goierri eskolako lagunak onak! Oso onak! Zuei deialdi gurekin bat egiteko, atara, aplikazioa eta gurekin bat egin. Mana esane, leku ederretakuek zarie. Iri zale nahi ni. Bai. Iri zale. Euskal hiriburuetako bi, hemen txe, zeuekaz. Manez Donostiarra. Bueno, Manesek izango du, ez bestela. Manez? Antiguotarra. Ondo. Ane, hauzoko ere, hauzoko ezu, edo... Bai, alde zarrekoan. Ondo? Bilboko alde zarrekoan. Manesane, sorte hon, Euskal hiribururen bateko auzo edo barrutiak dira. Vale. Otxarkoaga. San León. Zabalgana. Nik ez ez. Barañain. Astrabudua. Adurtza. Vale, eski horreko lain egu. Antxoain. Zen, ez. Ene gola. Deustu. Arroia be. Nik ez dakit. Trintxerpe. Txantrea. Iruñoko. Egiaztatu egingo dugu. Sei akats daude. Euskal hiribururen bateko auzo edo barrutiak dira. Bueno, zer, aldatukitu hiru hauek. Hiru akats. Oso ondo? Bi hauek aldatuko ditu? Venga, aldatu. Bost akats? Zein zen? Antxoain eta Arroia. Vale. Nik uste dut astrabudua igual dela, osea, erandio da igual. Eta Barañain. Barañain ez. Bueno, ez, hiru kontu, no? Hauek ondo daude. Bai. Bai, aldatu ditu ondo daude. Vale, ba, Astrabudua. Zaudu zain, ez Orduan, osea, edo oso. erandioko, erandio non dago. Vale. Orduan nik uste dut dela bilua. Bai, ez da. Bai, baina, orduan ditugu, bi gaizki. Aldatu ditu ez. Zizen, Barañain, ez aldatu, ez dakit. Aldatuko dugu? Venga. Eta, hauek trintxerpe igual ez da Donostiko eta pasai. Trintxerpe ez dakit ez zuen, baina... Aldatuko? Vale. Trintxerpe ez dakit. Manesane, urrezko galdera. Ondo begiratu, festak irailean ospatzen dituzte hauetako bitan denbora. Txarko ganez eta deustun bez. Astrabuduak ez dakit. Hiru horiek, bueno, bi horiek ez. Zuk esan. Ez dakit. Trintxerpe, jaiak ez dakit ez da. Ba, zer esan dugu, trinkeak. Venga, jarri. Ba, txantrea. Venga. Ba, listo. Zemoz? Duekin. Ez dakit. Liatu geha pixkat. Bueno. Bideratzen joan gara. Bai. Konturatu gara batzuk udalerri be bazirela. Bai. Otxarkoaga. Baiezko ere moan geratu da. Bai. Argi? Bai. Nongo hauzue? Bilbokoa. Bai? Bai, 10.000 bizanle inguru dituena. Bai, ustezu. Deustu? Baita. Herri nortasun handia duen Bai. auzoa izanagatik. Manesor bizizna. Jo, antiguotar bat, deuston gainera. Herrizaera, ez? Ondo. Tomateroak. Txantrea. Zer, norago ez? Iruña, Bai? Rock and rolla hemen, Bai. Boa. Ze auzoa. Nortasun handiko bai. Barañain, ez ezko eremuan, bai?
Udalerria baita, bai. Iruñarekin mugan. Vale. Antxoain, ezezko eremuan, Aurregotik gertu, hau ere. eta udalerria da, Udalerria, bai. Zabalgana, non kokatuko genuke? Ze gazte, bueno, ez Zakit. dakigu. Gazteizen, no? Gazteizen, bai? Auzoa, Bai, oso bai. ondo. Auzo berri xamarra, ia 30.000 lagun izira bertan. Adurtza, auzoa da? Aurten, 1000 urte betetzen dituena, bide batez. Begira. Gutxi. Zorionak, 1000 zeuek ja, 350 ondo? Ondo. 650 ditugu. Ondo? Ondo. Arroiabe, ezezko eremuan. Gasteiztik gertu dago, baina Arratzua Ubarrundia udalerriko kontzejua dago. Kontxarrak onak, atunek eta arroiabe. San León. Bai? Baionako auzoa, Baion handia eta Marrak, auzoen artean, kokatua. Zer? Ez Baionan egon da gaudela. Baina... Manesan, Akatsak izan ditugu, zuzenketak egin ditugu, gero barriro be pare bat, ez zeudela ondo, esan duzu, aldaketak egin ditugu. Astrabudua, ez ezkoremura ekarrita, bai? Eran dio Mendebaldean, hauen auzoa. Torduen zer? Ze? Zer? Trintxarpe zer? Eski ez dakigu, osea... Donostien parte, baina ez dakit auzoaten barruan dagoen. Edo ondoan. Eta ondo dago? Ondo dago? Ondo dago? Ondo dago, kalkuluak. Trintxarpe, ez, zuzena da? Osatuko dugu, amaikakoa? Pasaiako barrutia, 1000 euro bikote! Manexetane, zoragarri, oso ondo. 1000 euro. Erakustaldi emon da, gainera aldaketak eta nola egin, oso ondo? Ja. Bai, ondo dugu. Sakurako bidean kokatu gara, hori da Bai. garrantzitsuena. Joder. Amaikakoa asmatuta, urrezko galderaren erantzun bikoitza beharko genuke, 4.700 euro, banatzeko. Festak irailean ospatzen dituzte, hauetako bitan, trintxerpen, bai? Ez! Antzuak ezkideu pasuen! Oso malere, final bikaina jokatuta, 1.650 euro, Manexetane, minuseko auzokide ilustrenak unebetan. Apazuen? Euskal Herriko hiri, auzo, herri, hau pasuen! Bitararte,